Kasu honek beste askori zabaltzen die atea, begien bistan uzten dulako gure prekarietatea. Lehendik zapaltzen zaituen horrek jo izanak atakea, hori ez aldan notak emanez eta nota ematea. Baina goikoak diren ezkero kontra esanen lema zain, ibiltzen dira dena ondo dago esaten haien leman zain. Ene zer dugun azterketa hau azal uerretan orbain, injustua zen lehenago eta diskriminatzen